Bizkaiko txirrindularia, gaur hirugarren hemen Larraulen, Aiztondo klasikoan, zorionak. Karrera arraro xamar, baina hasieran oso ondo sartu zarete eskapadan Otegin, eta atzean begiratzera eta konturatzera. Nola ikusi duzu lasterketa? Betiko moduan Aiztondo beti izaten da nahiko erua eta kaidak egoten di eta kaidak libratzia, kurbak eta alik eta hoberen sartzia da hogeiren artian denbora osoan egotia funtsezkoa da eta jendia aurrean sartu dugu, kasu honetan Otegi izan da eta amair arte aguantau dugu hor eta ekipo osoa egin dugu karreroia eta nik izan duten hobiena egin dut eta azkenean hirugarren. Zuek esan duzun bezala, eguraldia ez dut akompainatu eta azken partean anbolatzarik gabe, kontentan esatuta eta suspensa handia, ez zenekien nork irabazten edo nola, baina azkenean diferentzia justu izan da. Ikusi duzu azken kilometrotan lasterketako burua eta baliteke harrapatzea, baina azkenean horre azken 40 kilometrotan alain da nik atakatu dugu eta beste batzuekin juntau gara hor aurrian eta hor azken buklian sarterakoan parau gaitxue eta ezauzkue 5 minutura ero urtengo ginala, baina rekorridu iguala izango zala, baina derrepentian esan dabe ja metar uzkun ginala eta hortik metara 5-4 kilometro zeuen eta alik eta hobien bajau eta alzenain metan eta listo. Nolaian ere, zorionak zure hirugarren postagatik.